Kaixo, gaur Logic Case jolasa aurkeztuko dizuet. Benetan jolas interesgarria. Edozein lekutara eramateko modukoa. Guk kotxean asko erabiltzen dugu bidei luzetarako batez ere. Hegazkinean bazoazte, edozein lekutarakoa. Logika eta arrazoiketa jolas bat da. Kontzentrazioa lantzen du eta erronken ebazpena. Gainera, autonomia asko lantzen du, orain erakutsiko dizuet zergaitik. Aparatua hau da, nik ez daukat kaja aurrean, kajarik ez daukat, baino bi adinetako jolasak ditut. Bat +5koa eta +6koa esango nuke. Erakutsiko dizuet zertan datzan. Hemen ikusten dezuen makiltxo hau dator, hemen lotzeko, eskumuturrean lotzeko aukera izango genukena, erori ez dakien. Honik ez dut lotuko, zen. Baina, bueno, orduan, hemen zenbaki hauek adibidez gorriz ditugu. Honek zesan nahi du, zenbat globo gorri dauden, asmatu behar ditugula. Beraz, bat, 2, 3, 4, 5, 6 ditugu. 6 globo. Hor makila sartuz gero, txartela aterako genuke. Ikusten dezute, hemen ireki dagoela eta bestetan ez. Hori zergaitik da? Erantzuna gaizki emango bagenu, 7an jarriko bagenu, txartela ez litzateke aterako. Beraz, horregatik lantzen dute autonomia. Beraiek zeo zer gaizki eginez gero, beraiek bertan zuzendu dezaketelako. Behin erantzuna dukita, txartela atera, buelta eman, bi aldetan baitaude, eta atzean sartuko genuke. Urrengo imaginatzen duten moduan, supongo zer ez dagoen hemen. Nik katilurik ez dudan ez ikusten, buelta eta atzera. Hemen horiz dagunez zenbat kandela, batzutan itzalita goten dira, kasu hontan ez, dauden jakin nahiko genuke. Sartu, atera, buelta eta urrengo erronka. Ikusten dezuenez, erronka mota pilo bat daude. Dadoak, laberintoak, gauza pila daude. Nik 5-6 urtekoak ditut, ustez, beste hau izango litzateke, hori 5ko hau 6koa, o alderantziz, egia esan, ez dizuet ziur esan, baino, agian alderantziz da, Hemen ere, antzeko. Ikusten dezuenez, erronka desberdinak. Beraz, guretzat, kriston jolasa da, beraie bakarrik ibil daitezkelako. Behin hau erosita, gero, tako gehiago erosi daitezke aparte. Ez dezu zertan jolas guztia erosi behar. 4 urtetik aurrerako jolas bada, 4 urtetik aurrera dago aserako jolas hori, 4, 5, 6 eta 7 urtetik aurrera. Eta gero badaude, ampliazio batzuk, bai printzesenak, piratenak, dinosaurioenak, tematika zehatz batzuekin. Benetan oso jolas interesgarria dela. Aurrek pila erabiltzen dute, eta batez ere, bidaietarako tala oso ondo dator. Beraz, gustatu bat zaizue, probatu, jolastu eta gozatu.